Gaur etorri gara aurkeztera aurtengo arte hartze zikloa, 3. edizioa da. Kulturfaktoriatik martxan jartzen dugun ziklo bat da, eta oso pozik gaude ze aurten Aiaraldea proiektuak 15 urte bete ditula eta ospakizuna da gai erdian dagoen gaietako bat, eta ospatu nahi ditugu sorkuntzaren bidean hain garrantzitsuak diren hainbat kontu, gaztetasuna, gurasotasuna, natura, digitalitatea eta analogikoa den hori, musika eta esperimentazioa bere horretan, sorkuntza artistikoa, hainbat kontu. Eta orduan gonbidatu nahi dugu eskualdeko jendea zein Euskal Herrikoa ziklora etortzera. Ostiralean emango diogu hasiera zikloari, Urban Bat jaialdiaren azkeneko ekitaldia izango da Faktorian, arratsaldeko 7:00, eta gazteak eta arkitekturaren inguruko hausnarketa, elkarrizketa oso interesgarri batzuk planteatuko dira, DJ saio bat egongo da amaieran, eta horren hasiera ere emateko eskualdeko bi artisten erakusketa baten inaugurazioari emango diogu bidea. Asier Handi eta Bitxiren sorkuntza plastikoak erakutsiz. Eta igandean Amurriora etorriko gara Pistifaktoriarekin eta Fikzio Fabrikarekin soinu esperientzia artistiko bat bizitzera. Igandean Amurrion egongo gara, 12:00 aurrera, Hitzaurrea izeneko soinu esperientzia digitalarekin, loraldiak ematen duen sormen digitalerako laguntzarekin sortutako lan bada, Fikzio Fabrika eta Pistifaktoria ideien laborategiaren artean sortu dugu. Eta, funtzean da ibilaldi bat, norberak bere herrian egitekoa. Soinu esperientzia hau bakarka bizitzekoa da, baina hausnarketa kolektiboetara eramaten gaitu. Espazioaren eta denbora konpartituaren inguruan hausnartzeko gonbita bada. Norberak bere mugikorra ekarri behar du, aurikularrekin, eta horra abiatzen da istorio bat. Eta istorio horrek aurrera egin ahala, parte hartzaileak, ibiltariak hartu beharko ditu hainbat erabaki. Eta erabaki horien arabera istorioa eta bere ibilaldia ere joango da leku batetik edo bestetik. Eta nolabait, horrekin ere irudikatu nahi dugu norberaren erabakien baitan dagoela bihar, etorkizunean, gertatuko dena. Gero badatoz Enarak filmaren aurkezpena egongo da, badatoz ere bertsolariak saio berezi bat ematera, eta Joseba Irazoki ere tartean egongo da. Ez dut informazio dandan emango zuek kuskusiatu izateko ere, eta Oiana Besgaren dantza pieza bat, eta amaiera emango diogu Arten Manfestarekin. Non aurten Faktorian sortu duten artisten lanak ikusi ahal izango diren egun osoko festa giro batean.